Kaixo, Google Classroom interneteko gela bat da, hau da, irakaskuntzarako ingurugune virtual bat. Modurik errezena, leku berean, gelako kudeaketa guztiak izateko. Nola erabili Google Classroom? Lehenengo pausoa, sartu Google Classroomen. Eta gela bat sortzeko, klikatu hemen. Bi aukera daude. Ikasle bezala sartzeko egina dagoen gela batean, edo irakasle bezala gela bat sortu. Sakatu hemen. Izendatu zure gela. Gomendagarria da beti ikasgaiaren izena jartzea. Zergatik, ikasleek izango dituzte gela desberdinak eta guztiak bakarrik ikasmaila eta letra baldin badaukate, haiek ezin dute bereiztu. Atal hauek, nahi baduzu, utzi-utzik, eta gero beteko dugu. Gelako itxura aldatzeko eta pertsonalizatzeko, hautatu gaia, eta daudenen artean, hautatu nahi duzuna. Zure argazki propioa igo nahi baduzu, kargatu argazkia, eta igo nahi duzun argazkia. Gela sortuta dago. Orain, jakina, ikasleak falta dira. Nola sartu, nola gonbidatu ikasleak zure gelara. Sakatu hemen, eta bi modu daude. Bata da kodearen bidez. Hau da, zure gelako kodea bidali, erakutsi edo eman ikaslei. Eta haiek, banan-banan, kode honen bidez sartzen dira. Gogoratu hasieran, ikasleek plus honetan sakatzen badute, sartu ikasgelan. Kode hori sartzen dute eta sartuko dira. Hori da modu bat. Beste modu bat, ikasleak gonbidatzeko. Sakatu hemen, eta banan-banan idatzi helbide elektroniko guztiak. Gonbidatu, eta ikasle hauek jasoko dute mezu bat. Mezu hau. Eta mezu honetan, esaten da irakasleak gonbidatu duela. Sartu klikatzen badute ikasleek, zuzen sartuko dira gelan. Eta irakasleak jakingo du, ikasle hori ja sartuta dagoela. Ez dagoela gonbidatuta, baizik eta onartu duela gonbidapena. Bere izenaren ondoan, gonbidatu tutoreak agertzen da. Hau da, familia, tutorea, jakinaren gainean egoteko. Nahi baduzu, gehitu familiaren edo tutoreen helbidea, familiei ere mezu bat ailegaituko zaie, eta haiek erabakiko dute ea egunero, astero edo hilabetean behin jasotzeko bere seme-alabaren informazioa Google Classroomen. Gela sortu duzu eta ikasleei gonbidapena bidali diezu. Hurrengo pausoa da tareak eta iruzkinak sortzea, baina hori beste bideo tutorial batean. Eskerrik asko!